Egunon berriro. Oraingoan analisi matematikoan eta integrazioekin jarraituz, integral mugagabea egin ahal izateko lehenengo zatiarekin hasiko gea. Lehenengo puntua izango litzateke berehalako integralak zeintzuk diren jakitea. Eta hauek ikasi egin beharko ditugu. Deribadekin egiten genuen bezala, elementalak edo oinarrizkoak diren funtzio batzuen integralak zeintzuk diren ikasi egin beharko ditugu. Zentzua daukez, deribatzen ikasi dugunez, hauain integratzeak horrekin zer ikusia dauke eta bat jakinarekin bestea ere aurkitu daiteke. Baina berez, azkar egin ahal izateko batzuk zuzenean ikasi egin beharko ditu. Adibidez, bat zenbakiaren integrala, bai, gogoratu integral mugaberen simbolua dela, batetik S hori eta bestetik DX atzetik jartzea, beraz hemen zer agertzaz baldin bada, esan nahi du funtzio hori bat dela. Bat zenbakiaren integrala izango litzateke X. Eta beti geika, ogoratu x jatorrizko bat izango litzatekela, baina jatorrizko guztien multzoa dela integrala x geika. Bigarren funtzio mota bat, x ber zenbaki bat baldin badugu, x ber n, bere integrala izango da, x ber n gehi bat, zati n gehi bat. Beti ere, geika. Hirugarrena, bat zati x-en integrala, nepertarra x. Kontutan izan, nepertarra existitzeko bere barruko zenbakia, kasu honetan x agertzen den hori beti positiboa izan behar duela, bestela ez dela existitzen. Horregatik, bat zati x-en integrala egiterakoan, nepertarrari beti erantziko diogu balio absolutuaren zeinua argumentu hortan, x hortan. Bale, meika. Esponentzial baten eberrekizen integrala, eberrekiz bea izango da. Eberrekiz geika. Ogoratu eberrekizen integrala deribatua ere eberrekizala. Aberrekizen integrala izango dugu aberrekiz zati nepertarra a geika. Kontutan izan nepertarra a zenbaki bat gana. Aberrekiz funtzionala zati zenbaki bat. Ongi da, funtzio trigonometrikoak. Sinu ekizen integrala minus kosinu ekiz geika. Ogoratu, kosinuren integrala zala minus sinu ekiz, beraz, sinua integratzerakoan signo negatibo hori kontuta hartu beharko dugu. Kosinuaren integrala, kosinu ekizen integrala berriz, sinu ekiz izango dugu, eka. Bat gehi tangente berbi ekiz, edo horren berdina dana, bat zati kosinu berbi ekiz, edo horren berdina dana, sekante berbi ekiz, bai, hiru modutan esan daiteke berdina. Guzti horien, integrala tangentea izango dugu, tangente ekiz, eka. Eta azkenik, oraingoan askotan erabiliko ditugun beste bi behar ditugu. Bat zati bat gehi ekiz berbi, horren integrala, izango dugu arko tangente ekiz, nika. Eta bat zati errokarratua bat gehi ekiz berbirena, horren integrala izango dugu arko sinu ekiz. Hauek izango dira, gehien erabiliko ditugun bere alako funtzioak. Ikasi egin beharko ditugu, zehorrengo ataletan, hauetako, berehalako hauekin jolasten hasiko gara.